Bueno, arratsalde on danoi, eskerrik asko etortearren, gure gaurko hitzaldire. Bueno, lehenik eta behin, nahiko nuke pixkat remarka entzun duguena, audio horretan, bideo horretan, neurri batzutaz errespetateko, langileen segurtasunako, zuen segurtasunako, gure aurkezlin segurtasunako, ez da benak kumpliuten, Mariok ureta gotakorau. Vale? Así que berak ikusiko rauzetxe. Eta, bueno, jakin jodanok hori errespetako duzuela, nahiko nuke gaurko gure ponenti aurkeztu, bera da Javier Aizpurua, eta, bueno, bera fizikari handi bata, ez bakarrik handixe dalako, sino fizikari benetan handixe da, EHU Neiban berak doktorau, eta bera materialen fizika zentroko ikertzaile talde baten buru gaina, eta egixe esan, onarte fizikan inguruko hainbat hitzaldi eduki dauz, fotonikan ingurukoik, edo argixan gora beri lantzen daben batik bez, eta, bueno, ni momentu baten, zure aurkezpena preparateko egonaz, lerro batzuk hor azpimarratzen, eta azpimarratu dut, materialen elkarrekintza nano eskalan. Nanoantena metalikoen erantzun optikoa. Nano eskala efektu kuantikoetan. Dino neuk nano izango dela dena. Baina, bueno, zeuke kontako zu, txalo bero bat gure gaurko ponentiai, eta eskerrik asko etortzarren. Eskerrik asko, Josu, eta eskerrik asko guztioi. Netzako benetan plazer da hori bat da, hemen egotia, hain toki edar batien, eta biluratuta nago esan, eta eskerrik asko hemen egoteatik. Zu ja dana kontatu zu, Josu, zakini posure dut jalte egitea ja, ez? Orduan, bueno, Josu pixkat aurrerapen bat egin du, ez? Nolabait nik gaur argila zitzengo dut. Argila eta materialen arteko elkarrekintza edo interakzioa, ez? Hori da guk Donostia, materialen fizika zentruan, ikertzen ari geana, eta horretaz arduratzen gea, eta zuekin gaur, pixka bat, lan horretatik pixka bat konpartituko dut nolabait, ez? Ikusten zu, izenburua nahiko metaforikoa dela, eta erakargarria, ez nik uste, argila txiki edo txiki egiten denean, zer gertatzen da, eta lehenbiziko gauza, ulertu behar dugun lehenbiziko gauza da, argia zergatik txiki egitea, edo merezidun, edo erronka den, edo zer den hori printzipioz ulertu behar dugu. Orduan, horretarako nik gaurko hitzaldia, esan diate, eta nik uste merezidula, eten alditxo bat egitea ordu erdi pasata, hola, eta justu, hori aproposa da, porque nire lehenbiziko ordu erdi bat, hitzaingo dizuet, argiari buruz, argia zer den, argiaren izaeraz, ulertzeko zertaz aigean, eta geho, behin argiaren izaera ulertuta edo susma hartuta, ikusiko dugu argia eremu txiki batean harrapatzea edo murriztea, zergatik den latza, zaila, eta zertan datza erronka hori, ez? Eta hortxe, eten alditxo bat egingo dugu, jendia ez nekatzeko, eta azken ordu erdi horretan, bigarren ordu erdian, pixkat zu artifizialak etorriko dira. Osa, aguantatu, lehenbiziko ordu erdia, porque gero aztertuko ditugu aplikazioak, minbitzearen aurkaku terapia fotonikoak, metamaterialak, espektroskopia, eta oso politia da, eta, bueno, nik uste oso politia dela. Gu normalean gure lanekin nahiko maitemindurik gaude, baina, nik uste sentsazio hori zuekin konpartitu nahi duela, ez? Orduan, azgaitetzen, lehenbiziko bi puntu horiekin, ez? Argia zer den, eta argia eskala txikira eramatea zergatik den hain zaila eta erronkagarria, ez? Konturatzen bakea gu gaur egun oain esan diate hori hitzaldia onlineen emanda dagoela, eta jendeak konektatzen ari dela. Eta gaur egun, informazio guztia, transmititzen den informazio guztia, zuntz optikoa, fibra optikotan bidez bidaltzen da, munduan zehar. Itxasoen zehar, hirien zehar, eta informazioi pultsoan, pulso optikotan, informazio hori hor pulso horren sartuta dauka, gero era elektroniko batea transmititzen da, eta berriz pulso optikotan transformatzen da, eta berriz zuntz optikotan bidaltzen da. Berez, imagina dezakezula teknologia optikoa importantzia, oso gu inguratuta gaude teknologia fotonika horretaz. Baina teknologia fotonika ulertzeko hori errealitate bada, baina zertan datza, zer da argia? Zuek, azten batzea pentsatzen argia zer den jau, igual ingenieritza eta zientzialari asko egongo dira,
eta bakizu ezer denez, baina igual jende asko, igual humanidadekin edo arteekin zerikusia handiago daukanik, argiaren izaeraz eta argia zertan datza, galdetu zuen noizbait. Zer da argia? Igual filosofoek, greziakoak da, galdetzen zieten beraien buruei, zer da argia? Batzu pentsatzen zuten, argia ispi magikoak ziela, ez? Begiaktik aterata eta gauzak ikusten zituztela eta gero berriz bueltatzen zituztela eta horrela ikusten zala, ez? Baina oain jabakigu ez dela hori. Bakizute argiaren izaera esentzia zein den? Ez? Batzutan ez? Hola, printzipioz koloreak daudela, koloreak ikus dugu, baina zertan datza zer den ez dakigu, ez? Eta zerbait bidaltzen dugunean, argia kasu honetan, eta jakin nahi baldin badegu zertan datza, bere izaera zertaz dijoan, lehenbiziko galdera izan daiteke adibidez, argia hori korpuskulo edo materiaz egina den edo informazio uin baten forma daukan, ez? Eta hori jakiteko oso era erraz bat dago, eta guain ikusiko dezute. Zerbait, argia edo zein gauza, bidaltzen badegu zirrikitu baten zehar, hola, eta gauza hori korpuskulos, materiaz osaturik baldin badago, zirrikitutik pasatzean, bestaldeko pantaila baten marratxo garbi bat utziko du. Bale? Hori da, esperimento basiko, oinarrizko esperimento bat, ez? Nik nahi dut jakitea zer bidaltzen nahi naiz, hemendikan. Ez dakit zer den bere izaera. Baina bidaltzen dut, gauza hori, materia edo uina, ez dakigu zer den, zirrikitu batetik, eta beste aldian marratxo bat lortzen dugu. Hori gertatzen baldin bada, badakigu korpuskuluak, materia fisikoa masakin bidaltzen dugula, ez? Hola, marratxoa uzten badu. Zergatik, korpuskulo eta partikula hauek bidali beharrean, uin bat bidaliko bagenu, uin bat bidaltzean zirrikitu batetik, pantailan jotzean, ez du usten marra oso definitu mugatua, baizik eta oso marra difusua hola usten du pantailan. Intensitatea degradatzen, murrizten ari da, juten da hola, eta hori da pasatu den, zirrikitutik pasatu den gauza hori uin bat dela. Orduan oso esperimentu simple hau egiten, posible dugu jakitea gauza baten izaera uinkorra edo korpuskularra den. Beitu, horrela hasten gea fisikariak eta zientzilariok esperimentuak egiten jakiteko gauzak zertan datzen. Bai? Danok? Konforme. Eta gauza bera gertatzen da uin guztiekin. Uin guztiei gertatzen zaiena da, uin bat baldin badaukagu garatzen, bidaiatzen, eta oztopo baten kontra jotzen baldin badu, uin horrek pairatzen dula fisikariek difrakzio deitzen diogun defekto bat. Hori da pairatzen duna. Difrakzioa esaten dugu fisikariak, baino hau da hizkuntza konplikatzea. Difrakzioa esatean guk esan nahi deguna da uina tolestatzen dela, biraketa egiten dula, doblatzen dela. Oztopo bat jotzean, edozein uin, hola, biraketa hau egiten du, edozein uinek. Bale? Soinua, adibidez, soinua da, airen presioaren uinak. Guk hemen izango bagina, eta uin soinuak, korpuskuloak izango balira, ez genuke aituko hemendik, porque ezin izango luke biraketain. Baina soinua nola uin bat denez, izkina jotzean doblatzen da, eta gu hemen posible dugu aitzea. Korpuskulo bat izango balitz, zuzen jungo litzateke eta ez genuke aituko. Eta soinua uin bat delako, eta difrakzioa pairatzen delako, doblatzen delako, tolestatzen delako, aitzen dugu izkinean beste aldean. Eta difrakzioa, oraindikan igual ez duzu lortu. Nere amai esplikatzeko difrakzioa zer den, ondarribikoa denez, difrakzioa esan behar diot. Orduan ulertzen du. Hemen, igual, difrakzioi esan beharko ez dute ez, eta orain ja ulertzen zute ez, baina gauza bera da, Esan dakoa, oztopo bat aurkitzean aztertzen ari gen gauza hoi
jun arazten badio gola, korpuskula bat baldin bada, edo pasatzen da, edo ez da pasatzen, ez? Orduan marra oso zorrotza mugatua da. Baina uin pasatzean oztopo baten kontra, gauzak difuminatzen dira. Hau da difrakzioa. Difrakzioa, tolestatzea, uin guztien ezaugarrik handienetako bat, ez? Difrakzioa. Uinek difraktatzen dira. Uain egin dezagun, bigarren esperimentua. Ez zirrikitu bat, baizik eta bi zirrikitu jarriko ditugu, eta uain aztertzen ari giren gauza hori pasaraziko dugu, bi zirrikituen zehar, eta pantailan ikusiko dugu zer gertatzen da. Eta bi marra ikusten ditugu. Bikoizten dira, ez? Bi marra. Leheno, bat bakarrik genukan, uain bi. Horrek esan nahi du, korpuskuloak pasatia. Edo pasatzen dira, edo ez dira pasatzen. Eta uain, zerbait uinkorra bidaltzen badugu bi zirrikituen zehar, zer gertatuko da? Norbaitek, zientzilaria edo ingenierioa ez dena? Asmatu? Porque uain erakutsiko dizudana da argiaren izaera asmatu zuena, uain dela 200 urte. Uin bat bidaltzen baduzu bi zirrikituen zehar, zirrikitu bakoitzak uin berri sorreran bihurtzen da eta interferentziak sortzen dira bien artean, eta uain pantailan marra argitsuak eta ilunak agertzen zaizkigu. Hau da, uinen interferentziasko irudia. Horrek, interferentzia hauek, esaten diguti oso garbi, pasatu dena uin bat dela, ez dela korpuskulo. Leheno, gogoratu, hemen, bi marratxo oso garbi geneukala korpuskulara. Hemen dikan pasatu dena, materia korpuskularra da. Edo pasatzen da, edo ze pasatzen. Hemen ez, hemen interferentziak sortzen diu, hau pasadana uinkorra da. Ordu zein behar dugu hain argiaren izaera, esentzia jakiteko. Ze esperimentu egin dezakegu, egingo genuke. Norbaitek? Ausarta izan. Ze egingo zenuke hain zu, hau jakinda. Argi hartu eta kristalbarre edo bizirrikitua jarri, ez? Nik, honek, esperimentu hau, honek esaten baditzu uinkorra edo korpuskularra baldin bada, eta gu argiaren izaera jakin nahi baldin badu, pues pasa argia bizirrikituen bidez, eta ber pantailan ze irudia agertzen zaizu. Agertzen bazaizkizu bi marra zehatza mugatua, argia korpuskulos paketez egina do. Interferentziaz agertzen baldin badia, orduan argia uinkorra da. Uin bat da, olatu bat. Eta hori da, justu Thomas Jaunek, orain dela 200 urte, egin zuna, fizikere bilitarreak, oso ideia bikaina eukitzun. Jarrizun bizirrikituak, oso meak oso estuak, eta pasarazitzun argia hortikan. Eta pantailatxoan ikusizun zer gertatzen zen. Eta gertatzen zen hau lortuzun. Ikusten dezute, beste aldenko pantailan marra argitsuak eta ilunak, argitsuak eta ilunak. Thomas Jaunen esperimentua, lehenbiziko aldiz, argiaren izaera uinkorra frogatuzun. Oain badakigu argia uin bat dala. Ez dala materia zeina, uin bat dala. Zerezko uina, hori beste asuntoa da, baina uin bat da. Uin da informazioa transmititzea, ez? Ze informazioa? Oain ikusiko dugu. 30 urte gerozio, James Clerk Maxwellek, Britaniarra baita, asmatuzun, bateratuzun elektrizitatea eta magnetismoa, eta asmatuzun argiaren izaeran garatzen, transmititzen zana, eremu elektriko eta magnetikoak ziela. Zer da hoi? Eremu elektriko eta magnetikoak dira, nolabait, karga baten jartzeko sordaiteken indarra. Ez da indarra bera, baina da indarra egiteko ahalmena. Hori da eremu bat, kanpo bat, eremu elektrikoa. Jartzen badezu karga bat, mugituko da. Eremu bat dalako. Eremu gravitatorio,
masa bat jartzen badezu, ahalmen hori indar bat sortuko dio. Hau da beste eremu mota bat, ez da eremu gravitatorioa, da eremu elektrikoa, kargan aplikatzen dena. Orduan Maxwellek asmatu zituen bere 4 ekuazio famatutan, eta horrela deitzen dira, Maxwellen ekuazioak, ingenieritza edo fisika edo zientziak egin ditun edo zeinek, jakingo ditu, Maxwellen ekuazioak hauek diela. Maxwellen ekuazioak esaten digutena da, argia eremu elektriko, hau, eta eremu magnetikoa transmititzen bata aldatzen denborarekiko eta espaziorekiko eta besteari arazten. Eremu elektrikoa aldatzean denborarekiko eremu magnetikoari arazten dio eta nolabait feedback edo retroelikadura, retroalimentazio bat dago. Eta bien artean, juten diaola, bataren aldaketa besteari aldaketa sortzen dio, bestearen aldaketa besteari, eta bata besteari beti aldatzen, eta horrela transmititzen dira eremu elektriko eta magnetiko, eta hori da argia. Ez da ezer, ez da materia, da uhin bat. Eta transmititzen den informazioa da eremu horiek. Eta zer dira eremu horiek? Indarra emateko ahalmena. Bai? Kontzeptu konplexuak dira, hau da alde teknikoena, eta ekuazio bakarrak itzaldi osoan, salasai, hemendik aldapa bera. Baina eske, nik nahi nun konpartitu, ze konplexo eta ze zaila da jakitea, ikertu nahi dugun zerbaiten izaera eta zer den jakitea. Horrek prozesu bat eskatu du. Eta hau da nolabait prozesu historikoa. Leno ez genekin zer den. Jendea pentsatun argia zala korpusklo materiak, bere naturaren uhinkorra horrela da. Eremu elektriko eta magnetikoak. Guain badakizu argi gorrilla edo argi berdea etortzen denean, ez datorrela ezer bakarrik eremu elektriko eta magnetikoak transmititzen gaitiela modu berezi baten. Ikusiko dugu guain zertan eta. Gauza konplikatzeko, urte batzuk gerozio, Albert Einsteinek etorri zitzaigun, esan ez barkatu. Argia, izaera uhinkorra badauka. Baino, prozesu fisiko batzutan, ez asko, baino batzutan, argiak ematen du paketez, korpuskulos, osatuta izango balitz bezala, portatzen dela. Bai, ematen du adibidez efektu honetan, argia metal baten kontra jotzen dunean eta elektroiak arrakantzen diolako, kasu horretan, argia ez da konportatzen uhin bat bezala, baizik eta konportatzen da, argia partikulez osaturik balego. Energi pakete horiei fotoiak, esaten diguzu, segurazki fotoi hitza, teknologi fotonikoak, fotoia hitza entzun dezute. Fotoi bat da argiaren energi pakete bat. Eta batzutan ez daukate masaik, bakarrik abiadura eta energia, baino materiaekin zerikusia handia dutelako, korpuskula esaten zaio eta fotoiak deitzen zaio. Baina guk gaur, eta gaur zuekin konpartituko dudana, ez du aztertuko argiaren aspektu kuantikoa, aspektu fotonikoa, fotoiezko aspektua, baizik eta uhinkorra. Zeren ezaugarri eta teknologia gehienak argiaren izaera uhinkorra esplotatzen dutelako. Baina, itzaldia eta zuen informazioa osoa izateko, jakin dezazuela batzutan argi uhinak korpuskula bezala portatzen dira. Eta hori de Broglie aurkeztu zuen uhin korpuskulo dualtasun bezala. Jakin dezazuela. Informazio gehiagi. Beste azken informazio teknikoa, zurek kudeatzeko geho koloreak eta non gauden. Edozein uhina, edozein uhinaren ezaugarri importante bat, uhin luzera da. Horrek zesan nahi du. Uhinan, uhina transmititzean, transmititzen den informazioan gora eta bera egiten du, ez? Gora eta bera hori
itsasoan olatuak adibidez, bi gailur edo gandorren arteko distantzia horri uhin luzera esaten diogu. Hondartzan olatua, bi olatuen arteko distantzia hori izango da uhin luzera. Eta fizikan magnitude oso importantea da. Zergatik, uhin luzera horren arabera, uhin elektromagnetiko argi diferentiak dauzkagulako. Eta hemen jartzen dizuet, eskema bat, erakusten, ze uhin elektromagnetiko, ze argi mota diferentia daukagu, uhin luzeraren tamainoen arabera. Bale? Eta ikusten dizut, ez dakit ondo ikusten den, baino hemen uhin luzera metrotan jartzen dizuet. Eta hemen badaukagu kilometrotako uhin luzera baldin badaukagu, uhin elektromagnetikoak irrati uhinak dira. Irratian erabiltzen dugu transmititzeko informazioa, berriz kontutan izan, irrati uhin horiek eremu elektriko eta magnetikoak dantza egiten diela, baino beraien uhin luzera kilometrotakoak dira, oso luziak. Beste aldean, beste muturrian, oso uhin luzera txiki baldin badaukagu, atomo baten tamainokoa edo gutxio, X izpiak, Y izpiak dauzkagu. Hauek hemen. 10 minus 10 metro. Nanometro bat baino gutxio. Eta hemen erdian, uhin elektromagnetiko asko dauzkagu, diferentiak, mota askotakoak. Badaukagu infragorriak, radarrekoak, mikro uhinak, gauzak elikadura berotzeko erabiltzen ditugun mikro uhinak. Hor, uhin luzera, mikrometro bat da. Depende ze uhin luzera daukagun, uhin elektromagnetiko diferentia daukagu. Eta guain badator, guregako ez, eta argia, uhin elektromagnetiko ikuskorra, guk ikus dezakeguna. Hor, justu hemen daukagu. Hemen pixkat handitu dut, uhin elektromagnetiko ikuskorra, hau da argia. Eta argi honetan, badaukagu uhin luzera 200 nanometrokoa baldin bada, argi urdina daukagu. Eta 700 nanometrokoa baldin bada, argi gorrilla daukagula. Orduan, argia eta argiaren koloriak ez dira, baizik eta uhin elektromagnetikoak, uhin luzera desberdinetakoak. Bale? Zer da 200 nanometro? Zer da nanometro bat? Nanometro bat da 10⁻⁹ metro, horrek zesan nahi du. Milimetro bat baino milioi bat aldiz txikiago den tamainoa. 10 atomo jarraian jarrita. 10 atomo nanometro bat da. Orduan, 200 nanometro hauek, hau dia 4.000 atomo edo, uhin luzera hori urdina da. Bestela, pixat handizio, gorrilla. Bale? Eta horretan datza, koloren asuntoa, uhin luzeraren arabera. Bueno, eta orduan, badaukagu argia, uhin elektromagnetikoa dela, badaukagu koloreak, uhin luzeraren arabera, eta badaukagu difrakzioak. Eta guain zer gertatzen da, eta zergatik da hain zaila eta komplikatua argia txikia, gune txiki baten sartzea. Argiari edozein uhinari bezala gauza bat gertatzen zaiola. Eta da, oztopo baten kontra jotzean ikusi dugunez, difuminatzen dela, nolabait eskapatzen dela, sakabanatzen dela, eta izaera uhinkor horrek ez du usten argia uhinak harrapatzen. Ez dula usten, normalean uhin bat etortzen zaizu, eta ezin dezu harrapatu. Posible, bakarrik sakabanatzen da. Olatuan, hondartzan ere, ezin dezu olatu bat harrapatu, sakabanatzen da, difrakzioaren arabera. Orduan, uhinarekin bat dator, hori harrapatzeko ezina. Argia, uhin bat dela, harrapatzeko historikoki, zer erabili dugu? Betaurrekok, lentiak. Lentiak, argia etortzen da hemen, eta errefrakzio egin diazen arabera, saiatzen da, nolabait argia harrapatzen, gauzak hobeto ikusteko, edo argia bideratzeko. Baina, fisikariok badakigu, harrapatzeko gaitasun hori muga bat daukala. Ezin degula, edozein uhina, ezin dela harrapatu, bere uhin luzeraren
erdian baino distantzia txikiagotan. Naiz eta betaurrekorik onena erabili, zuk ezin dezu harrapatu horrela, uhin luzeraren baino distantzia txikiagotan. Horregatik, beti badago hemen botella lepo bat, ez? Edo enbudo bat. Eta hortik, baino txikiago ezin dugu jun. Eta argiari, hau gertatzen zaio, ezin degula, adibidez, argia ikuskorraekin, 200-700 nanometrokoekin, ezin degula bereiztu, ezin degula ikusi, 200 nanometro edo mikraerdiko bat objektua ikusi. Ezin da mikraerdi bateko objektu bat ikusi argi ikuskorraekin. Argiak ezin du harrapatu objektu txiki bat. Hori da argiaren erronka. Orduan hau da egoera, argia etortzen da objektu baten kontra, sakabanatzen da, ezin da harrapatu, eta 200-700 edo 200-800 nanometroko argia erabiltzen dugunez, hau baino objektu txikiagoak ezin izango dugu kontrolatu, manipulatu, ikusi. Orduan fotonika ezin du jun nanomundura, ezin du bereiztuta ikusi nano objektuak, objektu oso txikiak. Optika, fotonika beti ikusten du objektu handiak, baino atomoak, molekuluak ezin da ikusi argi ikuskorraekin. Konturatzen zeate arazoaz, argia uhin bat delako eta difrakzioa delako ezin du bereiztu objektu txikiak. Printzipioz, nanofotonika argiarekin ezin da posible egin. Printzipioz. Vale? Eta ordu erdia esan behar natzu, ez? Eten alditxo bat egiteko. Vale. Eta orduan, lasterka honetan, fotonikatik nanofotonikara juteko gaur esango dizuet nola egin. Eta nola egin dugun taldean eta ikerketa maila nola egiten dugu, eta horrek ate berriak zabaldu ditu. Oain, argia nola nanoeskalara eramateko posiblea den, eta hor ze gauza egin daitezken, ez? Teknologia horretan, tamainaren arabera eta gure referentzia uhin luzera da, ez? Gogoratu, 200-800 nanometro luzera ba. Klasikoki lentekin egin dugu, baina lentekin ezin da harrapatu. Difrakzioangatik ezin da objektu txikiak ikusi. Naiz eta mikroskopioik boteretsuena erabili. Mikroskopio optikorik boteretsuena ezin du mikraerdi baino txikiago den objektu bat bereiztu. Zelulak posible da ikustea olako mikroskopiotan eta ikusten dira, kultibo biologikotan, baina hori da limitea. Zelula baino gauza txikiagoak ezin dira ikusi mikroskopio optiko horrekin. Difrakzioangatik, eta orain badakizue difrakzioa zer den. Argia tolestatzen dela, sakabanatzen dela, ezin dela harrapatu, uhina delako, bere izarangatik. Hurrengo pauso teknologikoa junden mendian, zuntz optikoa, hasieran aipatu dut, ez? Zuntz optikoa, baino baita difrakzioan mugatua da. Ezin da lodiera, ezin da uhin luzeran herrian baino txikiago izan. Hemen ere mugatua gaude. Ezin dugu fibra gu nahi degunain txikia egin, ez limite bat dago. Eta gu nahi deguna da, nolabait salto hau egitea. Optika arrunta, difrakziozko optika, esaten da, nola eraman nanoeskalara. Nola bereiztu objektuak, nola ikusi objektuak, argi ikuskorra posiblez denien. Nolabait, hau da, saiatzen ari geana, nano-optikan, edo optika nanoeskalan. Pasaraztea gameilu bat, horratzen baten zulotikan. Hori da, zeren argia zakabanatzen da, oso handia da, desparramatzen da. Eta gu nahi dugu oso objektu txiki bat ikustea, ezin da. Fisikan legeak debekatzen dituzte. Baino, gure laguntzea, nanoteknologia. Etortzen zaigu, ez? Nanoteknologia zer den? Nanoteknologia da, nanoobjektuak, nanoegiturak osatzeko eta eraikitzeko kapaza den teknologia, ez? Eta badago teknologi mota askotakoak, eta hemen izan dituzuen ikustet nanoteknologiako hitzaldiak, gaur egungo nanoteknologia posible du eraikitzea horrelako egiturak, nanokuboak, hemen ikusten dezue, 100 nanometro, hau oso txikia, gogoratu, nanometro bat,
milimetro bat, baino milioi bat aldiz txikiago den. Hau da, 1000 atomo jarraian, hemen, 1000 atomo. Da, iaia deuzet. Ba, guain, eskala horretan, eskala minimo horretan, nanokuboak posible da erekitzea, nanobarillak, nanoizarrak, egiturak. Eta egitura hauek, bauzkate gauza oso on bat. Metalesko egiturak erabiltzen ditugunean, metaleak badauzkate elektroiak. Jakin dezazuela, elektroiak. Metal honen barrun, ez? Nolabait, nanopartikula hauek, metalesko nanopartikulak, nolabait oia edo katiluak bezala dira. Elektroien katiluak. Eta katilu horretan sartzen ditugu gure elektroiak. Hauek dira gure nanopartikula, metalesko nanopartikulak. Argia botatzen duzunean nanokatilu horren kontra, eta hau izango litzateke pulso bat, argiaren pulso bat, hemen horrelako nanopartikula, metalesko nanopartikula, nanokatilu bat jarriko genuke, eta hor ikusten da, gure kalkulaketa teorikoa, gure simulazioak, erakusten dituzte nola, argia botatzean horrelako nanopartikularen kontra, argia harrapatuta geratzen dela. Teknikoki oso komplikatua da, azaltzea zergatik gertatzen dago, baina nolabait, ideia jasotzeko, hemen ematen dana da, truke bat, energia eta abiaduraren trukea elektroien eta argian arteko. Argia etortzen da gure nanopartikula, hemen dagona, eta nanopartikulen elektroiek argiaren energia eta abiadura hartzen dute, eta hori egitean argi hori harrapatzen dute nanopartikulan. Oain hau, askoz garbi hau ikusiko duzue beste adibide analogo baten. Beste katilu bat. Kasu honetan, igerileku bat, piztina bat. Uraz beteta. Hau izango litzateke gure nanopartikula beste eskalan. Eta ura, gure elektroiak izango dira. Batzutan guk esaten dugu elektroien plasma da likidu bat bezala. Nanopartikula horiek dauzkate elektroiek pilpilean hor. Eta guain, gure argia dator. Gure kitzikapen, gure zitazioa. Sakabanatuta, haundila, kasu honetan lurrikara. Lurrikara da, uin erraldoia, sakabanatuta, haundila. Eta ze gertatzen da? Gure nanokatilu, piztina, nanopartikula kitzikatzean, barruko elektroiak, barruko plasma, uin hori sentitzen dula, eta energia eta abiadura harrapatzen diola, eta uina harrapatuta geratzen dela katiluan, piztinan barrun, ikusi. Beitu? Uin erraldoia lurrikara osoaren eta sakabanatutako uinak gehatzen dira harrapatuta piztinaren mugangatik. Hau, beste uin batekin, lurrikara bat da, hori, uin elastikoak, terrenoaren uin elastikoak. Piztina lortu du harrapatzea uin horiek. Gauza bera gertatzen da, metalesko nanopartikulak, bere elektroi plasmak, argiaren energia hartzen dula, eta lortzen dula argia harrapatzea nanopartikulan. Eta hau, simulazio hau ikusten zutenean, guain, hobeto ulertzen dezute, hemen nanopartikula, nanokatilu elektroiez beteta dagola, eta argia sakabanatuta etortzen denean, ikusi bi gailur hauek. Honek da, argia harrapatuta, nanoeskalan honetan. Lehenbiziko aldiz, metalesko nanopartikula hauek posible dute argi ikuskorra harrapatzea nanoeskalan. Momentu baten, baina harrapatuta geratzen da. Oain, gauza teknologikoak, eta oain erakutsiko izkuizu ez ze gauza, egin dezakegu argia harrapatu horrekin, nanopartikuletan. Metalesko nanopartikulak argia harrapatzen dutelako, batzutan deitzen diegu nanoantena optikoak. Eta oain ulertzen dezute, zer da nanoantena optikoa? Nanoantena optikoa da metalesko egitura bat, struktura batek, argia harrapatzen dula. Orduan nanoantena moduan lan egiten du. Harrapatzeko argia eta gero emititzeko. Baina momentu baten
argia nanopartikulan mugatan harrapatuta geratzen da. Hitzaldiaren bigarren partian, erakutsiko dizuet, argi harrapatu honekin, mutur horietan harrapatuta, egin dezakegu. Gauza harrigarriak egin daitezke. Esan dizuen bezala, terapia onkologikoak, espektroskopiak, mikroskopia berezia, eta hori erakutsiko dizuet, nola egin eta zer egin. Baina hain arten, zuekin konpartitu dana da, argia zer den, uhin elektromagnetikoa, uhin luzera berezikoa, 200-700 nanometrokoa, eta ezin dela harrapatu beste uhin bezalak, baino egitura nanoskopikoak, nanoegiturak erabiltzen baditugu, metalesko elektroiek posible dutela uhin hori, argi hori harrapatzea nanoeskalan. Oain, argi harrapatu horrekin nanoeskalan ikusiko dugu, bigarren zatian, zer egin dezakegu. Oso praktikoa eta ez hain teknikoa izango dana. Bale, tenalditxo bat egingo dugu, arnaz hartzeko, gehiegi izan dalako. Eta zalantza mazade ez alde egin, zu artifizialak oain etorriko dira. Osea que... Ba, oain hori, pixka lehenbiziko partia, pixka komplikatoa gotzen, pixka teknikoa oin luzera, eremu elektriko eta magnetikoak, baino, karo, gauzak esplikatzeko, nik nahi nun nola baitzuek ulertzea edo pixka bat, gainetikan ulertzea, ez dala erraxa argia nanoeskalara, tamainu txikira eramatea. Erronka dala, betaurreko kinta mikroskopioik boteretsuenekin ezin dela egin, eta bakarrik nanopartikulekin egin daitekela. Hori da mezua, laburpena. Orduan, horrelako nanoegitura batzuekin, argia nanoeskalan harrapatzen dugu, eta horri esker nanooptika edo nanofotonika posible dela itia. Eta, saiatuko geha esplotatzen hori, teknologikoki. Nolabait, elektronikan, elektroien teknologian, txipetan erabiltzen duguna eta hori, aurreko mendean horrelako garapen bat, jaso dute ez, nolabait, elektroien kasuan horrelako txipak, ez, kapazitadoreak eta oso handiak ziela eta pixka txikiago eta gaur egungo txip baten milioi transistore daude, ez, eta elektroien oso distantzia txikietan mugiarazten diete, ez, eta hori da elektronikatik nanoelektronikara eraman dute, ez, eta hori junden mendian gertatu da, eta guain egungo Intel transistore baten 7 nanometrotako ateak daude, ez, eta nanofotonikan guain gertatzen ari dana, mende honetan da, pixka bat garapen antzekoa. Nolabait, hori, beta horretatik eta zuntz optikatik, pasatzen ari gea, nanoeskalan kontrolatzeko argia, ez? Eta argio harrapatuta, harrapatu horri esker, gauza bereziak egin ditakegu, ez? Beitu, gauzak ez diain, simple, batzutan diseinatzen ditugu egiturak eta nanoegiturak oso komplikatuak dienak, ez? Guk nahi deguna egina azteko, ez? Hola, nanogeometria sofistikatuak, eta horrelako diseinatzen ditugu nanoteknologian eta nanosimulazioekin, ez? Bueno, nanoantena berezi hauekin zer egin daiteke. Eta gaur, igual ez dugu dana ikusiko, baino aplikazio batzuk konpartituko ditut zuekin, ez? Mikroskopia, nola mikroskopiatik nanoskopiera pasatuko dugu, espektroskopia, energia fotovoltaika gutxillo, biomedikuntza, mimizia gaurkako terapia oso interesgarria da, eta gainean junden urtean oso aurrerapen importantea egon zala, eta interesatuko zaitzula, seguro, metamaterialak, informazio teknologiak, hau dana egin daiteke nanofotonikarekin, argia nanoeskalan harrapatuarekin, bale? Hasiko gea, nanooptiko berezi hauek erabiltzen, betaurrekoak eta lentesko mikroskopioak erabili beharrean, horrelako nanoegiturak puntaz tamaino eta eiteko nanoegitura bat erabiltzen badegu, posible dugu horrelako punta argia etortzen denean, argia hemen lokalizatzen denean, guain ja badakizue, zergatik. Horko elektroiek harrapatzen dutelako, hau da gure nanoantena optika, eta guain nolabait gure punta, gure nanoegitura, gure nanoantena, nanolinterna bihurtu dugu.
Hau da, linterna bat, baina nanoeskalan. Posiblea ez zen, leheno posiblea ez zen gauza bat lortu dugu. Nanolinterna nanoeskalan osatzea. Eta guain, nanolinterna berezionekin posible dugu ekoiztu barritun material bat. Eta material baten gainetikan nanolinterna horrekin argitaratzea eta ikustea, argiztatzea eta ikustea ze ezaugarri nola ikuse materialaren ezaugarriak. Adibidez txipetan, hau da silizio, karburo, eta horrela funtzionatzen du nanolinterna berezi hau. Nanolinterna hemen dago, hau da nano egitura, puntazko eiteaekin, argia etortzen da, harrapatuta geratzen da hemen, eta guain ekoizten dugu materialen gainetikan, eta hemenik ateratzen da informazioa, eta horrela mapa optiko bat egin dezakegu nanoeskalan. Materiala ikusten dugu, hemen silizio dagola, hemen karburo, hemen material diferentiak eta bereiztuta nanoeskalan. Lehenago ezin ziteken gauza bat, egin daiteken. Horrelako mikroskopio berri bat. Hau ez da lentezko mikroskopioa. Hau da puntazko nanoskopio bat. Pasatu dugu mikroskopiatik nanoskopiara. Horrek zesan nahi du, nanobietuak bereiz ditzakegula. Bale? Lehenago ezin ziteken gauza egin, hau mikroskopio oso aurreratua da, ekoizpen eta sakabanatzeko, argia sakabanatzen duen mikroskopio bat, eta horrelako irudiak nanoeskalan, hau igualdia 100 nanometro. Lehenago ezin zenun jakin hemen silizio zegola, eta hemen beste gauza bat, eta hemen silizio, ezin zan bereiztu ze materiala geneukan. Oain optikoki, argiarekin zuzenean ikus daiteke, baina gure nanolinterna berezia da. Behar dugu punta berezioi, gure nanoantena. Orduan, nanoskopia osatugu, mikroskopiatik nanoskopiara pasagea. Hori ahalbidetu du nanofotonikak. Beste aplikazio, espektroskopia. Zer da espektroskopia? Espektro bat. Espektro bat oso gauza bitxia da. Eta bain azalduko izuet. Hau da espektru bat. Zer da hori? Un material bat daukagunean, zunda bat botatzen diogunean eta jakin nahi dugunean material hau zer den, posible da ikustea material horren espektrua. Espektrua da energiarekiko ze excitazio, ze kitzikapen daukan materialari. Adibidez, hau plastiko bat da. PMMA, polimetil metakrilato. Plastikorik arruntena. Argia hemendikak baldin badator, eta zeharkatzen baldin badu, eta hemen zenbat argi zurgatuta gehatzen da, irudikatzen baditu, ikusten dugu piku hauek, gailur hauek, eta guain, gu posible dugu esatea, behitu. Hemen, energia honetan, behitu, vibrazio hau, kitzikapen excitazio hau daukagu. Hemen beste bat, gailur hau, eta gailur hau, eta gailur hau, baldin badaukagu, nik badakit material hau PMMA dela. Material baten espektrua lortzen badegu, posible dugu identifikatu ze materiala den. Eta hori egunero edo astero, edo hilabetero ikusten dugu, gure bizitzan, ez? Ze egiten dute teleserie famatutan, hiltzaileak ez dakit ze materia utzi dunean, krimen eszenatokian hartzen dute sustantzia hori, eta ze egiten dute, garbitu, ez dakitze, jarri beraien espektrografotan, espektrometrotan, espektroak neurtzen dituzten gailu horietan, eta ateratzen dute, sustantzia horren espektroa. Eta horrelako zer, ateratzen dute. Eta ikusi ez dute teleseritan espektroa, sustantzia honen espektroak, identifikatzen du materia ez dakitze olio berezi bezala. Eta olioi bakarrik ez dakit nun dago itzailea hause da. Hori espektroskopiai esker gertatzen da. Nolabait, jakin dezazula, espektroak materiaren edo material horren identifikatzen duela oso espezifikoki. PMMak bakarrik piko horiek izango ditu. Beste material bat izango balitz, pikuak diferentiak izango litzateke. Nolabait, materialen aztarnak dira.
huella digitalak, ez? Materioi honek piko hauek ditu. Eta beste materialak, ura, fulereno, DNA, oso importantia, kafeina, beraien aztarna espektroskopikoak dituzte. Material bakoitzaen espektrua, espektro optikoa, bereizten du eta identifikatzen du material hori, zehazki. Bale? Gertatzen dena da, berriz, horrelako esperimentu bat egiteko, zue berriz irakusten, horrelako esperimentu bat egiteko, argi arruntaekin, zakabanatzen den argiarekin, olako pikoak oso ahulak dira, batzutan oso saratatsuak, oain erakutsiko dizut, ez da ezer ikusten. Horrelako espektroain garbia, horregatik telesirietan askotan ulertzen duzue, ez neukan materia nahikoa. Claro, ez zegoen materia nahikoa, eta orduan ez duzu seinalerik, bakarrik zarata daukazu. Behar dezu materiaren kantitate minimoa seinalea lortzeko. Orduan, kasu honetan, nanofotonika etortzen zaigu gure laguntzea, eta horrelako punta, horrelako nanolinterna materiaren ondua jartzen badegu, espektroaren seinalea izugarrian ditzen du. Eta orduan posible duzu ateratzea seinale, espektroa, molekula bakar batena. Ez duzu behar sustantzia minimorik. Sustantzia baten minimoa molekula da. Molekula bakar baten espektroa posible da lortzea horrelako nanoantena jartzen badezu eta argia molekula horren ingurunean harrapatuta gehatzen bada. Erakutsiko dizuet nola funtzionatzen du. Adibidez, molekula hau. Molekula organiko bat da, porfirina bat antzeko hola, eta nahi dugu ikusi molekula horren espektrua. Jakiteko, identifikatzeko, labela jartzeko, eta guk hau egin dugu gure kolaboratzaileekin txinakoak, jefeikoak, munduko puntan daudenak arlo honetan, mikroskopia molekularrean, ez? Zen Chaodong, Jefen, gu askotan juntegia beraiekin kolaboratzeko, haiek horrelako esperimentuak egiten dituzte, karo, ni jartzen dut hemen eskematikoki, punta bat jartzen dezula, molekulan orduan, erraza izango balitz bezala, ez? Baina, karo, horrek eskatzen du, hutsuneko teknologia, temperatura baxua, oso teknologikoki oso eskatzailea da, ez? Eta hemen daukagu gure molekula, eta guk gogoratu nahi dugu bere espektrua lortzea identifikatzeko. Gu horrelako molekula bat prestatzen baldin badegu, temperatura baxuan, ez vibratzeko asko, igotzen badezu temperatura, hori sukalde ditzan bezala, gauzak hasten dira vibratzen, eta jeisten dugu temperatura, horrelako molekula nahiko geldi dago, eta orduan espektro nahi dugu, botatzen diogu argia, neurtzen ditugu argiaren informazioa energiaekiko, espektroa lortzen dugu, eta behitu. Hola inda, ez dugu ezer lortzen, zarata baizik. Zarata bakarrik hemen horian. Oain, nanoantena, molekulan onduan jartzen dugu, argia harrapatuta geratzen da, eta bidaltzen den seinalea, bapatean oso garbi agertzen zaigu. Ekoizten badezu molekula, posizio bakoitzerako, espektru bat lortzen duzu. Behitu ja, piku hauek identifikatzen dute oso garbi porfirina dela. Eta ekoizten badegu porfirina eta vibrazio bat, piko bat aztertzen badegu, posiblea da lortzea munduan lortu zen lehenbiziko irudi optikoa molekula bakar batena. Hemen ikusten ari dana, da molekularen irudi optikoa. Hauek dira 10 atomo, hemen. Nanometro bateko bereizmenaekin. Erresoluzioaekin. Harrigarria da. Lehenago munduan teknologian ezin ziteken hau egin. Baina hain bai, nanoteknologiakin, nanopunta berezi horrekin, posible da molekula bakar baten espektrua eta irudi optikoa lortzea. Horrek implikazio izugarria ditu, segurtasunean, sustantzia toksikoak identifikatzeko, biomedikuntzan, imagina dezakezu ez. Horrelako molekula adibide bat da, hau da irudi esperimentala, lortutakoa Txinan, eta hau da gure simulazioa, ez? Oso ze lortzen den horrelako argi harrapatuekin. Beste aplikazio bat, gure nanoantenekin, medikuntzan, minbiziaren aurkako terapian.
Zoritzarrez, gutako askok, izan dugu familian edo lagunen bat, horrelako kasu batekin ordun, nolabait ukitzen gaitu beti, horrelako gauzak, eta fotonika eta nanofotonika zer esanik badauka, hemen. Houstoneko taldeak, oso aurreratua, munduan igual aurrenetariko bat, horrelako nanopartikulak erabiltzen hasi zen. Nanogeruzak hauek bereziak dira, esango ditu zergatik, baina metalesko nanopartikula hauek gaitasun berbera erakusten dute, argia harrapatzea. Houstoneko ikerlariek ikusi zutena da nanopartikula hauek gorputzean, odol fluxuan zehar sartzen dituzunean, eta zelula onkologikoen ingurunean harrapatuta geratzen direnean, gero argiarekin bazatoz, eta argia harrapatzen baldin badute, nanopartikulen ingurunean temperatura igotzen dula. Eta inguruneko zelula onkologikoak akatzen ditula, hiltzen dula. Eta terapia termiko, nanopartikulezko terapia termiko honi esker, posible dela akatzea, hiltzea zelula tumoralak. Nola egiten dira? Bueno, hau dira pixka bat bitxikeriak, nola egiten dira nanoantena hauek, pixka bat siliziozko nukleo batekin, aldamenean metalesko urrezkoak dira normalean, eta horrelako nanopartikulak ikusi, 20 nanometro, osak guztira igual 100 nanometroko, zuzenean jiringa batekin sartzen dira gorputzean, eta hemen erakusten den bezala. Hemen, badaukagu paziente bat, tumore batekin lepoan adibidez. Odol fluxuan zehar, sartzen dira nanopartikulak. Nanopartikulak, odol fluxuan bidaiatzen dute, baino, esponjosidadeaekin, tumorearen ondoan geratzen dira gehiago, harrapatuta geratzen dira. Horrelako dira nanopartikulak, oso txikiak dira, globulo gorrila baino txikiagok. Eta tumorean harrapatuta geratzen dira horrelako nanopartikulak, ez? Horrelako nanopartikulak lepoko tumorean harrapatuta geratzen direnean, ja bakarrik zuntz optikoekin, argiaekin etorri behartzea. Ez da jiringa, da zuntz optikoa. Hau da, linterna bat bezala etortzea, ez? Eta argia sartzen duzu, nanopartikulak argia harrapatzen dute, berotzen dute aldameneko ingurunea, eta tumoren zelula onkologikoak desagertzen dira. Hau da, terapia termikoa. Nanopartikulen argia harrapatzeko ahalmenagatik. Eta hau oso boteretsua da, ikerketa klinikoak egin dian azken 10-15 urtetan, Estatu Batuetako kliniketan, bereziki, posible da erabiltzea baita tumoreak identifikatzeko argiarekin, nanopartikulek tumorean botatzen dute argia eta esaten dizute hemen badago tumor bat, ez? Hau da, diagnosia. Baina, orain arte erakutsi dizuena da terapia. Ensaio kliniko xagukin. Adibidez, xagu hauek, koloneko karzinomakin sartzen diete, inokulatuak dira, eta gero horrelako tumoreak garatzen dira, nano urrezko partikulak sartzen diezu xaguei, gero argia, linterna batekin batzatoz, eta koloneko karzinoma desagertzen da. Oso xaguetan ja funtzionatu du, eta oso emaitz baikorrekin, positiboekin, ez? Adibidez, horrelako ikerketa batekin, badaukazu 10 egunetan tumorra garatzen da, handitzen juten da, baino gorrizko esperimentua, argia eta nanopartikulekin, 10 egun barru desagertzen da. Ikusten dezute hemen gorrian, eta laser baino partikulik gabe edo estrataturik, jarraitzen dute tumorea garatzen eta hiltzen dira. Azken urtean, hau gaixi jarrita du, hemen 2019 da, junden urtekoa. Lortu dute nahaztea nanopartikulen terapia termikoa eta irudien terapia, resonantzia magnetika nuklearreko teknologia. Biek bateratu, ebakuntza transpirenal batekin, posible da prostatako tumoreak tratatu.
Kasu honetan, 16 paziente izan ziren, lehenbizikoak, horrelako mapa bat prestatzen da, hemen ikusten dezute, hau Pirineo, pazientaren Pirineo da, osea, hemendikan sartzen da mapa hori, ikusten da, lehenbizi ikusten da, nola dagoen ingurunea, prostata, kasu honetan, identifikatzen dute ze gunean posible da tumore bat eukitzea, eta gero, puntu horietan, tumoreak dauden toki horietan, nanopartikulak jartzen dute eta argiarekin etortzen dira eta termikoki akatzen dute prostatako tumorea. 16 pazientetik, ia danak, 12 hilabete gerozio, desagertu ziren tumoreak. Eta oso modu ez invasibo bat, kaltegabekoa. Hurrengo asteburu erromantikoa posible da eukitzea, terapia honekin. Ezin da konparatu kimioterapiakin, radioterapiakin oso kaltegarria diela, gorputza, badakigu nola usten duten, hau argia, linterna batekin da. Hemen, invasiboa dana da ebakuntza, el Pirineo. Baina beste tumoreak, bularrezko tumorean kasuan adibidez, oso zuzena da, oso itxaropentsua da teknika hau. Eta hau da, hemen dago data zuzena. 2008ko ajunden urtekoa, Sinai klinikan, New Yorkeko Sinai. Eta orduan, nanopartikula, plasmoizko nanopartikula hauek erabiltzen ari dira horrelako terapia termikoak egiteko, ez? Nanofotonikaren beste aplikazio importante bat da hemen, ez? Beste pare bat aplikazio, amaitu baino lehen, material artifizialak edo metamaterialak, ostras, zer da hoi, ze komplikatua. Guk badaukagu naturan material naturalak, ez? Egurra, metala, plastikoa, material naturalak. Zer dira material naturalak? Material naturalak atomoz osaturik daude, ez? Hori gutxi grabera iotanok dakigu hori, ez? Atomoz elkartzen dira, atomoak, eta atomoaz elkartzean egitura berezi batekin, material bati zorrera ematen diete, ez? Eta material, segun ze egitura eta atomoak nola kokatzen dien, material horrek izango ditu ezaugarri optiko, termiko, elektroniko batzuk. Hori da material naturalak, naturan aurki ditzakegun material guztiek. Guain atomoak elkartu beharrean hartzen baditugu horrelako nanopartikulak, nanoantenak, eta elkartzen baldin baditugu pixka bat handiagoak dira. Nanoantena bat dira 100 atomo edo 1000 atomo, ez? Baina beste eskalan horrelako nanoantenak elkarrekin jartzen baditugu, nolabait hau dana material berri bat bezala har dezakegu, material artifizial bezala, eta metamaterial esaten zaio, kasu honetan. Material natural kasutan, atomoek osatzen dute materialik. Kasu honetan, nanoantenek osatzen dute material artifiziala. Eta horrelako material artifiziala, atomoz izan beharrean nanopartikulaz osaturi dauden, eta horrelako material artifizialak edo metamaterialak ezaugarri optiko bereziak azaltzen dute. Zuain, argiakin baldin bazatoz horrelako metamaterial baten kontra, posible duzu adibidez, argia tolestatu eta doblatzea alrebez. Nola alrebez? Guk esaten dugu refrakzio indize negatiboa. Argia, hola eta horrela jarraitu beharrean, beste aldera egiten dula. Horrelako zerbait egingo luke. Hau egingo luke, errefrakzio normala, errefrakzio negatiboa horrelako zerbait egingo luke. Horrelako material artifizialak posible dugu osatzea guain, horrelako nanoantena berezikin, material artifizialetan. Hori eraikinen azaleretan, edozein gauzetarako erabil daitezke. Igual, aplikaziorik igual, ez dakit, impactatena, igual, invisibilitatearen geruza. Nolabait, hemen zer izkutatu nahi baldin badezu, eta material artifizial baten mantu batekin estaltzen badezu, posible zu argia etorri, isladatzea hemen, eta ezin izango zenuke, zer dago hemen ikusi. Hau da, invisibilitatearen mantua materialen artifizialek egindakoa. Hori jendea egiten ari da guain nanofotonikan.
hori posible zuen asmatzea, ze aplikazioa daukan militarren arloan eta olako gauzetan, baina ez bakarrik militarren arloan, beste gauza bak invisible egiteko posiblea da erabiltzea, ez da bakarrik kaltegarria. Azkena, informazioa, eta honekin bukatukoet. Informazio teknologikoak, eta horrela hasi naiz hitz egiten, zunt optikoa eta informazioa nola bidaltzen den pulso optikoen zehar, ez? Goratzen zeate. Horrek oztopo edo arazo bat dauka, ez? Guk informazioa bidaltzen dugunean pulsoan zehar, leheno aipatu dizuet, informazioa transmititzen da optikoki, pulsoan, baina gero kudeatzeko eta manipulatzeko informazio hori elektroiek behar ditugu. Elektroiek digitalizazioa egiten dute, orduan nolabait, informazio optikoa, informazio elektronikoa bihurtu behar dugu, eta gero berriz, informazio elektronikoa, informazio optikoa bihurtu bidaltzeko berriz. Eta truke horretan denbora eta galera asko daude. Eta hori nolabait murrizketa teknologikoa da gaur egun. Gu zuntz optikoa erabiltzen dugu dana transmititzeko, baina gero kudeatzeko txipetan, zure ordenagailuan elektroiez osaturiko txipak daude. Ez dia fotonikoak. Oain saiatzen ari dana, nanofotonika arlo honetan, da nolabait horrelako zer egitea. Hemen, informazio optikoa trenak dira. Informazioa, personak dira, ez? Baina nolabait, zuntz optiko baten bestera informazioa pasatzea, personak moteltzen dira estazioan. Hori da elektroiek egiteutena, moteltzea eta berotzea. Oain, proposatzen ari dana da, dana optikoa, fotonikoa egitea. Dana elektroi gabeko teknologia egitea, eta hori izango litzateke, nolabait, peatoiak, handen zehar pasatu gabe, zuzenean, zuntz optiko batetik bestera pasatzea, optikoki, elektroi gabe. Eta horri esker, horrek alde kuantikoa eskatzen du baita, goratzen zaten nola esan dut argia ez dela bakarrik uina, fotoia ez osaturiko dela baita. Horrelako gauzak egiten ari dira. Eta horrek, nolabait kenduko luke nolabait hori murrizketa, hori elektroin murrizketa, berotzen diela, mantsoak diela, hemen dana fotonikoa nanoeskalan egiteko kapaza izango bagenu, askoz aurreratuago, informazio seguruago, informazio azkarrago, salto teknologiko bat supasatuko luke. Eta hori informazio teknologitan ere, nanoteknologia zeregin handia dauka, ez? Eta honekin ikusteet, pixka bat hartu dezuetela, nola argia nanoeskalara, oso eskala txiki-txikira eramatea ez dela posible leheno, eta guain nanopartikulei esker posible dela, zabaltzen ditula ate asko, ez? Nanoskopian, espektroskopian, batean posibleko identifikatzean molekula bakar bat. Energia fotovoltaika hau ez dut asko aipatu medikuntzan, minbizian aurkako terapian, metamaterial berriak sortzen, ezaugarri optiko berriekin, eta informazio teknologikoan elektroiez gaindituz nolabait, ez? Eta horrekin batean ikustet gehatzen zehala nanofotonika eta argia eta materialen arteko elkarrekintzako importantziaz, ez? Mila esker, eta galderetako prest nago. Bueno, nondik hasi, bigarren parti izan da, nik kosta ingazta montaña rusa bat, ez? Montaña rusa. Bueno, eskerrik asko, zure aurkezpena etxik, betiko modun, galderantzako tarte bat dakau. Orduan, Joseba dauke mikru, gauza bat eskatuko txu hau. Galderi eitzen da benin, Joseba geutiko dau mikru. Bale? Mesedez zeuek ezartu mikrofonu. Orduan, ez atxo ikusten ondo. Argixi biztuzik ebizkat, behian? Bai, guain ikustetan eman daiteke. Bale, eskerrik asko. Orduan, galderak. Bueno, nik horrixe bete inot. Galderakin, ze eske,
nik aukeratuko bat, ez da terren jentia bergero animaten dan. Nik kuriosidade bat sortu gazta esan duzunin, nanoantena bat, elektroikatilu bat da, ezta? Eta argia harrapatzeko ahalmena dauke. Eta nanoeskalan izan behar dela. Nire galdera da, eta zergaitik izan behar da nanoeskalan. Nahi dut esan, eskala normal baten metalak ez di gai argixe harrapatzeko? Osa, zein da arrazoi? Bai, zu posible duzu horrelako elektroien katilu bat, nanopartikula azken finean hori da, elektroien katilu bat ez, katilu edo oia edo nahi duzun bezala esan. Zu posible duzu esan, zuk esaten duzuna, ez dakit, metro bateko edo mikra bateko ja ez da nanopartikula, partikula bat, osatzen dut, eta horrela lortzen dira beste antena mota batzuk, ez? Irrati antenak, adibidez, horrelako dira, metro batekoak, eta holak. Eta hor baldin badaukazu, efektu geometrikoa argia bideratzeko, tolestatzeko, eta badago efektu bat. Baina, argia nanoeskalan harrapatu nahi baldin badezu, ezin dezu argia harrapatu eskala honetan, horrelako katilu bat erabiltzen. Zure metalezko partikula tamaino honetakoa baldin bada, ezin dezu argia hemen lokalizatu. Egin behar dezuna da, zure partikularen tamainoa gero eta txikiago egin, tamaino horretaraino, eta orduan argi etortzean adaptatuko da eta hor lokalizatuko du. Orduan, partikularen tamainoa oso importantea da. Lehen, zer gertatzen zen? Horrelako nanopartikulak eraikitzea ez zala posible. Argi eta garbi. Nanoteknologia, bai sintesi kimika, Josebak egiten, Joseba ez du egiten sintesi kimika, baina esan nahi dut, edo metoda binitiokin, kimikaz osaturiko sintesi esker, pose duzu eraikitzea nanopartikula berriak, edo litografia. Litografia zer da? Nanolitografia. Litografia da eskulpitzea bezala. Guk badaukagu harri bat, eta azten geha